Nazio Batuen Erakundeko batzorde batek ebatzi du 2012. Urtean, Nahi Alkortak bere lehen haurraren erditzean indarkeria obstetrikoa jasan zuela. Ondoren, epaiketan, sexuak balentzaturiko estereotipoen araberako diskriminazioa ere jasan zuela ondorioztatu du. 10 urteko prozesu eta gero, etorri da ebazpena. Indarkeria obstetrikoa da emakumearen haurdunaldian eta erditzean bereziki gertatzen den indarkeria mota bat, batzuetan indarkeria ginekologikoa ere sartzen dena, hau da, beste prozesu ginekologiko batzuetan ere ematen dena, eta biltzen du bai indarkeria psikologikoa eta baita indarkeria fisikoa ere. Izan daiteke jazarpena, mehatxuak, tratu txarra, izan daiteke erditzean beharrezkoak ez diren interbentzioak egitea edo baimenik gabeko interbentzioak egitea, evidentzian oinarririk ez duten interbentzioak inposatzea osasun sistemari erosoagoa egiten zaizkiolako, eta hori guztia biltzen du kontzeptuak 2014tik Osasunaren Mundu Erakundeak indarkeriatzat jotzen du eta estatu batzuetan delitua da. Gure lehenengo semearen jaiotzan, bizi izan genituen indarkeria obstetrikoak definizioan sartzen dituen bi indarkeria motak, psikologikoa edo jazarpenarena eta baita fisikoa ere, beharrezkoak ez ziren indukzio bat eta zesarea bat egin zizkidatelako, biltzen ziren protokoloen kontrakoak, eta batez ere, momentu horretan behintzat indikazio medikorik ez zeukatenak gero peritajetan ikusi den bezala. Eta batez ere, jaso nuena izan zen tratu txarra profesional askoren eskutik. Naiz eta prozesuan zehar eduki nuen emagin bat zoragarria eta zesarean bertan anestesistak tratu humanoa eman zidan, prozesu guztian parte hartu zuten beste gehienena etzen tratu humano minimora iristen. Eta orduan, tratu txar horrek eta jasandako prozesuek eragin zuten nik estres posttraumatikoa izatera, eta horrek bideratu du pixka bat salaketa honen oinarri hori, tratu txarra psikologikoa eta fisikoa ere bai. Prozesu hau hasi nuen, iruditzen zitzaidalako bizi izan nuena oso esperientzia gogorra izateaz gain, erabat tokiz kanpo zegoen zerbait zela eta erabateko indarkeria zeukana atzean, eta iruditzen zitzaidalako inork ez duela prozesu horrelako bat bizitzeko errurik, eskubiderik, horrelako gauzak egiteko, eta askotan esan dudan bezala ez diodalako inori opa, ez da hau egin zidatenei ere. Iruditzen zaidalako erabat inhumanoa. Eta beste indarkeria mota guztietan bezala, salaketak jartzearen garrantzia behin eta berriro azpimarratzen digutenean, salaketa soziala egiteaz gain bide judizialak ere jorratzea edo erreklamazioaren bidea jorratzea esaten zaigun bezala, indarkeria obstetrikoan ere iruditzen zitzaidan bide hau garrantzitsua zela, eta iruditzen zait tamalez beharrezkoa dela sistemari aldatzeko azeleragailua zapaldu ahal izateko. Ze emakume hori bestela ez zaigu apenas entzuten. Eta bide hau jorratu behar bada, naiz eta bide gogorra izan, eta askotan sistema judizialan ere babes hori topatuko ez dugun emakume izate soilagatik, salaketak bidea irekitzen du beste emakume batzuk ere babes hori topatu dezaten. Nazio Batuen Erakundeko emakumearen kontrako diskriminazioarekin amaitzeko komiteak egin duen ebazpenean jasotzen dira neurri edo proposamen desberdinak. Lehendabizikoa erreparazio bat da niri kasu honetan, eta beste neurriak dijoa zuzenduta, bai osasun sistemaren zuzenean, batetik gai hau ikertzea eskatzen du, profesionalak formatzea eta beharrezko neurriak hartzea, eta bestetik sistema judiziala ere honen inguruko kontzientziazio lan bat edo formazio lan batean sartzea. Hau garrantzitsua da, aintzakotzat hartzen duelako ez dela bakarrik indarkeria obstetrikoa gertatzen erditzeko momentu horietan, baizik eta ondoren babes judizial horren bila zoazenean ere, askotan topatzen duzula sistema berdina edo elkar babesten duen sistema hori. Orduan, urrats garrantzitsua da, eta aldi berean garrantzitsua da osasun sistemari dagokion beste ohar bat ere egiten duelako,
Eta da, emakumeak naiz eta medikuntzatik edo osasun sistematik esan emakumea edo haurra arriskuan egon daitezkela, beti erabakitzeko ahalmen hori emakumearena izango dela. Eta horrek ematen digu lehen ere legeak aitortzen zigun botere hori, ez? Profesionalak egin behar duena da, egoera azaldu, interbentzio desberdinak eskaini eta bakoitzaren aldeko eta kontrako arriskuetaz hitz egin, eta ondoren emakumeak izan behar du prozesu guztian zehar erabaki hori hartuko duena. Naiz eta umea edo emakumea arrisku errealean edo figuratuan egon. Eta hori garrantzitsua izango da ondoren datozen bestelako ebazpen eta bestelako legeetan ere aintzakotzat hartu beharko delako. Ebazpenak sortu duena izan da nolabait bi olatu. Lehenengo olatuan emakume askok eskerrak eman dituzte prozesuaren gatik, eta iruditzen zait hori oso adierazgarria dela, ez? Zorion mezuen gainetik esker mezuak egon direla, eta hor nik hasieratik esan dudana denontzako errekonozimentu bat da, ez delako kasu solte bat eta sistematikoa eta orokortua den zerbait delako. Eta ondoren etorri da Jaurlaritzaren eta Osasun Sailaren oharra, non ukatzen duten hau guztia gertatu zenik, eta dioten beti egiten dutela lana eszelentzia edo maila gorenean. Eta hor, horrek sortu duen bigarren olatua izan da gehiago haserretik, amorrutik, minetik etorri den olatu bat, eta iruditzen zait oso adierazgarria dela, 3-4 egunetan 100tik gora emakumek idatzi dutela, beraien esperientziak kontatuz, beraiek jasotako bizipenak kontatuz, eta hau errealitate bat dela argi eta garbi utziz, ez? Eta ez naiz ari duela 10 urteko kasu ez, baizik eta duela hilabeteko kasuak ere kontakizunak ere iritsi dira, beraz, hau orain eta hemen ere gertatzen dela, nahiko ziur esan dezakegu.